dugu itzulpena eta literatura. Eta honen gainean aritzeko, hiru lagun bildu ditugu. Carlos de Olmo, Eizieko Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen elkarteko lehendakaria, nire ezkerrera daukadana, ongitorri. Eta bere ondoan berriz, Koro Navarro, itzultzailea dugu, ongitorri, ere, Igande Goizonetan. Eskerrik asko egunen. Eta Inazio musika iragola, idazlea eta Albert Gaini Erritalezeko editoria berriz nire eskuinera. Hora, hiru lagun bildurik eta laster batean itzuliko gara gure ohiko aukoaren ondoren. Hora, itzulpena eta literatura aipatu dugu gure sarrera horretan, eta hemen gatozkizue Luar, Dalude, talde Galizarraren doinitean. Aipatu dizkizuegu gure egungo solaskideen izenak, eta horien artean, une honetan, egun batziloan diren, izen berezi bat, Koro Navarro, bera izan baita itzulpengintzako Euskadi Sariaren irabazlea. Isaac Bashevis Singer, idazle poloniar juduaren zortzi kontakizun liburuaren itzulpenagatik. Pero hori esan beharra genuen eta esan erditu da. Eskerrik asko. Tira, sarrera moduko hau eginik, ekinen diogu aipatutako gaiari, eta gaia itzulpena eta literatura da, esan bezala. Elkarren beharreko etsaiak. Izenburu hau, ez da niria, ez da utzi hori ere, ez da uste dut izenburuak ere izan merezi duela. Carlos de Olmo berak, gurekin dugun gonbidatuak, egan aldizkarian, argitaratutako azterketa literariaren arian hautatutako titula baita. Eta azterketa hori hartu dugu abiapuntutzat, interesgarria delakoan eta guri ere lagundu digulakoan. Elkarren beharreko etsaiak, ote dira itzulpena eta literatura, horixe da galdera. Ikuspuntuak badaude, baina ezker baino lehen agian eta Carlos berari utziko diozitza azaldu dizegula horixe bera. Ea itzulpena eta literatura etsaiak ote dira. Hala dirudi, aztertzen badugu, kritikari batzuek, filosofoek eta idazleek ere historiak zehar gotetan dituzten editziak kontuan izan da, ez? Itzulpen gintza, batzuek gainea hala diote, munduko bigarren lanbideri zaharrena dela, pentsatzen dut, dagoeneko denak buruan izango duzuela zein den lehenengoa. Ohartxo bat edo egin behar genuke, batzuen diritziz, itzulpen gintza lehenengo lanbidearekin batera jaio mentzalako gala ere. Hau da, lehenengo lanbide horretan zihar duten horiek, batzuetan itzulpenaren beharra, batzuten interpretarizaren beharra. Guztiarekin ere, idazten hasi zirenetik, eta hori zan gai nagusia bentsat artikulu horretan eta izenburaren jatorria, egile eta pentsalari batzuk beti ukatu dute itzulpen gintza. Itzultzea ezinezkoa dela, adieraz izan da historian zehar. Kontua da, gero ikusi egiten dugula eta egunero itzuli egiten dela, eta bentsat ezintasun ustezko horren atzean, gero praktika batek erakusten dela egunero itzultzea posible dela, baina egia da lanbide moduan itzulpen gintzak badituela segurazio bezala lanbide batzuetan gertatzen duen kontu bat gertatzen da. Idazle batzuk itzultzaile ere badia, bai, eta hori historian gauza beti gertatu izan den kontua. Idazle izan direnak, gehien direnak, ibilbidea gustukoen edo zituzten idazleen lana bere ama hizkuntzan edo jatorrizko hizkuntzara itzultzen edo dakartzen. Baina bateratzu beti izan dira eta hor adibide moduan beti poesia jartzen zen. Ez mutur baten itzultzea eta poesia hartuta ezinezko edo dela erakutsi
izan dutenak. Muturreko bi jarrera horien artean, hau da, edozein mezu, edozein giza hizkuntzatan eman daitekela dioena, hau da, hizkuntza guztiak gai dira, mezu gehienak emateko, batez be gizakiari berari dagozkion fenomenoak badea, hizkuntza guztiak azaldu ditzaketelako, baina gero, beste muturrean ezintasunarena edo tipo nuke kohesioa dozkan osagai guztiak eman ezina. Eta zer gertatzen da lanbide horretan, itzultzaileak badituela, nola esan, bi lurruntza. Zordun irakurlearekiko. Hau da, fidel izan dago, zu gezurrik izan behar, irakurleak jaso behar dutelako, zelan edo alan, jatorrizko idazleak eman nahi zuen ura. Baina aldi berean literatura itzultzen denean, eta horretaz segurazki koro asko zegero beto azalduko du, zordun eta fidel izan behar dio egileari. Eta hor dago oso itxura, oso erreta da lanbide honen bi adar nagusia, ez? Fideltasuna zor zaiona idazleari, baina irakurleari zor zaion begirunea. Ezin bestearen ezkarren lagun orduan. Gero autiziko dugu behar da fideltasun horretan sortzen den ezintasuna, askotan fideltasunaren inguruan ezintasuna ez baita. Baina, bueno, itza korori nahiz idazki hori luzatzen dizuetu hori eta Carlosek esan dako haren ariaz, zer egitu nahi bali baduzue. Bueno, nik esan duke, ez dakit etxai diren, etxai egon nahi da ere, ez dakit zian darrak dira, elkarren ondoan kondenarita daude, bizitzaren harita daude, ez da? Pero ondoan eta pegatuta nahi dut, etxakita. Eta batez ere esan denetik gure kultura, euskal kultura bezalako ez da txikientzat, ez da? Nik izango nuke, nire euskerazko kulturak daukan aulezietako bat izan duen, batez ere, orain badirudi, orain nire gutxi itzuli dala, ez da? Gutxi aberaztu dela gure hizkuntza besteen aportazioez. Gutxi behartu dela gure hizkuntza beste hizkuntzetan izan diren gauzetara, gauzak esateko. Orduan nahi eta nahi ez elkarren handoa, eta batez ere gu bezalako hizkuntza txikiek egin duten lana da. Nahi eta nahi ez. Egan korok, agian gabe datuko ditza, baina bikus puntu ekarri nahi ditut maira, biak balena ikatutako Carlosen azterketa horreta eta jaso ditudanak. Bikus puntu alegia elkarren beharreko txai izate horretatik. Azutza, bat itzulpen literarioak herri baten identitatea eta nortasuna galtzeko arriskua daka, historiaziaren, gertatu omen da hori edo. Eta biztea da hizkuntza txiki literatur produzio munduratzeko bitarteko edo salbamena izan dela. Batzuk nola ikusten dituzu bitunko egitorla, batzuten horreta. Bueno, inertziak esan denaren bidetik, literatur itzulpena behar beharrezkoa da literaturaren zait. Literatura sortzen da. Eta edo beste ikuspuntu batetik, beste batzuk intertextualitatea eta bako bat ikatzen dituzten. Itzola ondiri gabe ere, literaturan egiten da, eta hortik sortzen da, eta elkarren kontra, elkarren gainean, elkarren erabinez, eta orduan, behar beharrezkoa da. Ez zutzatu ez horiek ez da, gure atuko bagenia hemen euskalduna gure produzioetxoakin, ez zirako bukatu zaren. Eta haitzuzen ere, zenbat eta txikiagoa izan hizkuntza bat, orduan da, handiagoa premia. Ez gure gana ekartzeko beste lako gauzak, eta ateratzeko baitere, hemendik. Eta harremanetan jartzeko, jendearekin, eta beste kulturekin, eta beste hizkuntzekin. Irizen honukut, gainera, idazle batentzat ere, euskal idazle batentzat, eta eskua duela, itzulpenaren ekarria entxetatzea. Eta gainera, esan honuke, nik 10-15 urte, azken 15 urteotatik ona egin dan alegina, itzulpenaren aldetik eta kontun hartuta, nik ez
dakit inork egin duen azterketarik euskal idazleen lanetan, orain urte idazten zana eta orain idazten dena. Baina nik esan duke aldaketan nabarmenak daudela. Konplexutasunaren aldetik eta gauza askoren aldetik. Gaur egun idazle batek, euskal idazle batek ezin idatzi, Bateo Itzinger itzulitaz palego bezala, edo Carver itzulitaz palego bezala, edo Melville itzulitaz palego bezala. Gerorako, bidean bide, eukian pizkat euskal literaturatik itzultera, baina izpide etorri den aldetik, oizu ere ikusiko dugu, beste, galdera edo ikuspuntu bazen bidez, eta gero itzuliko ez behar historia horretara, ez? Eta horrela zan da, galdera oso orokorra, zein egoeran ikusten duzu euskal itzulpegintza, horrela, esan da, edo kasantan duna eta errondan ari garen esan gara, Carlos. Nik esango dute Ignazioak esan dagoetan aritik gainean euskal idazle ezagun batzu eta aitortu dute beren idaztankera bere aldatu dela eta aldatu dela neurrian baten euskal itzultzaile hori uka ezinezkoa da. Azkenean ez dugu hartu behar eta alderdi teknikotik begiratuta idazleak topo egiten duenean zailtasunarekin aukera daukala ez bide batetik edo behar nahi duen tokitik alde egiteko. Joskera bada arazoa hiztegira jo dezake eta hiztegia badu arazo joskeran edo itzul inguruka edo parafrazia edo dana bala. Itzultzaileak normalen olako teknikak erabilitzake, jakina baina kontua da itzultzaileak dituen lehen aipatu dituen bi morrontza horiek aurrez aurre dauzkala alegindu behar du oihartzuna sortzen irakurlearengan jatorrizko testuak daukan hori berori. Eta orduan ezin iezka edo erdi dizimulan esan dut ez dut esan behar du. Eta eman behar du baina efektua lortuta jatorrizka daukana eta hor haintzuzen ere hortik sortzen dira ekarri horiek. Batzutan itzultzaile nik esango nuke eta bai aipatu nahi dut kontu bat oso garrantzitsua eta irana Euskal Herrian. Inor gutxi gaina aitortzen diena itzultzaile eta hain zuzen ere erdi galduta edotzen den modu bai hiztegian eta bai joskeran era batzuk klasikoak erabiltzen zituztenak eta erdi astuta zienak itzultzaileak bilatu behar horretan, jatorrizko lanaren pareko bat sortu behar duenean murgildu behar ezaten dut, euskaraz dituen baliabideetatik guztietatik dandanak erabili. Eta horrek balioetan du, zarretan erdi astuta zeuden gauzak, edo beste usartu batekoak, edo dalakoak, garri bateratzen eta berreskuratzen. Baina horrek gero, ez du izaten euskal gizartean merezi duen ostea eta kontrako ere gertatzen da, eta hemen neurri baten geure elkartearen zereginetako bat aipatu behar dut, eta euskal literaturan gertatzen den egoera bat. Zarretan Euskal Herrian asko irakusten da, beste herri batzuekin behiatzen dugu zenbagaren, peninsula honetan diren beste herri batzuekin segurazki asko irakusten da, idazle asko ere badago, baina irakurketa militante izaten da askotan. Gozamena baino jende asko irakurtzen du, euskarazko gozadielago, alako sortua, ikastolan, euskaltegian edo danadalak, nola esan, ideologiak nore baten aginduta. Eta hor, irakaskuntzan gu ikusita gaude baina, itzulpen gintzak badaukala oso jartzultzarra, ospetsarra. Jatorezko testua beti hobea da itzulia baino. Eta irakaskuntzan batez ere maila batxillerretik gora eta zarretan egiten datoto irakasle batzuen aurre iritzi horrekin. Zergatik iruditzen zaielako jatorrizko idazleak ezakala inungo kutsadurarik eta testu itzuleak beste jatorrizko hizkuntzaren oihartzuen edo bakarrela eta horretan nik uste ez diela benetan horietako batzuk ez dakitela zein itzultzen ari eta zenolako maila lortzen den euskal itzultzailea. Baina hor borroka handia dagoen. Esan edut, badagoela literaturaren erabilera utilitarista Euskal Herrian. Jende askok irakurtzen du euskara landu behar duelako, agindu diotelako, eta horretan jatorrizko lana hobea omen da itzulia baino. Zanik ikustu horretu esan honetan segurazki hobea dela itzulia. Hartuko dizutitza edo hartuko edo ez penungo dut
egin ondoan korrok apunte bendatu dola egin duelako eta horren arian zurazki baduelako zer izatiko dugu. Bai, kalorzik esan denaren aritik atzo beste batekin izketan. Nola bete bezumatzen zen aurre iritzi hori, hau da, jatorrizkoa beti berez, dala, jatorrizko testua, definizio, izurtena baino bia, eta horren nik esaten nuen, igual agian literatura izulpenean ez, baina estelako izulpenean bai, eta azkenean fenomeno bera da. Bestelako izulpenetan, izulpen utilitaria da nola bai ditzagatik. Askotan gertatzen zaigu, eta gu horten abitzen go, eta askotan gertatzen zaigu arazo nagusia, izulpen horretan, izaten dela jatorrizkoa ulertzea. Jakitea zer esan nahizun, persona horrek. Zergatik? Batzutan ez dakilako berak zer esan nahi duen, batzutan ez dakilako adierazten, azken zindan adartza guretzat berbera da, eta guk erantzun egin behar dugu horri, itzulpen egin behar dugu, berak investigatzen behar dugu, azkenean batzutan aurkitzen dugu zer esan nahi zuen, berru azten dugu, eta berru ezketa hori esan genukenik eneko laro eta noreitzitan, hobea dala, jatorrizko testua baino. Azteko, ortografia akatzek ez du, gure zego ortografia akatzek egiten. Eta hori ja, niretzako puntu handi da, puntu asko dira. Eta bi, egin dugun aleginarekin hori entenditzeko, gure operazioa egunek, normalen izaten du jatorrizko horrek, baina askotez koherentzia gehiago. Bueno, hau igual gehiagiko diot egitea da, baleike, esakratzen aritzea, baina egenetan askotan gertazenan perdona da. Eta horren beste akusazio hori, nolabait ere, edo aurre iritzi hori, itzulpen adet izango dela txarragoa, hain ere oso nahi kontrakoa gertatzen da. Beste gauza bada igual literatura itzulpena, eta zartzen gara beste horrei gehitzi hortan, edo Carlos eraikatu duen beste zera hortan, militantismoa eta euskaraz gehien bat irakurri da militantismoz, egile hau irakurri behar da, irakurri behar dalako, edo bentsele gure erosi, eta eroksian gertatzen dena zer dugu. Orain hori aldatzen ari da, zorionez, eta, en fin, nik oso handi hartu dut, eta horretze baina lagunen bat ezanez, eta horretze etxe baina, nire hilabete batzuk, lagun bat, eta gehiago, baina zenez, ez kargarren niko, ze polita, edo zingerrenak, ze polita, nik irakorrean euken, hau, baina beste hori, hemen irakorri eta izulpena ipatu gabe, etzan gabe, izulpena zanik edo etzanik, aritzen, nik itzelitakoaz, liburu ortez aritzen, baina etzan akordatzen, etzan kortuan hartzen itzulpena zenik. Hau da, behar izan nozaten, nire zinger beti asko gozatu zauten, nire pugauek emiten ezaguten, edo batzuk emiten ezaguten, eta ez, baze polita, ez? Hau gehiago ez beste hau itxego, eta nire artean, nire zegoen gara, oso nire asko gozatu eta horren, nire artean zegoen jotzen aragila, ez du itzulpena denik aipatzen. Hori da bidea, bera, literatura zalia da, literatura zaila da, eta hori zor egiten dut, literatura irakurri. Normalean gainera, olak ezatzen direnak, eta normalean ezatzen dira euskal itzulpenarekin, zeren irakurri duten ez da original da, normalean beste itzulpenak izaten da. Gaztelania da, baina gertatzen dena da, ez dutera jotzen itzulpentzat gaztelaniakoa. Eta gaztelaniazko itzulpenetan, benetan izango dizuet, ikaragarrizko, hankakartzea daude, eta ikaragarrizko zera daude, beste itzulpen gehienetan bezala, gehienetan batzutan bezala, eta daude itzulpen honak eta itzulpen txarrak, itzulpen honak eta itzulpen txarrak daude izkuntza guztietan. Bueno, koro... Arkatu, azken gara genera, Carlos Inazek esan duena, esan duena, nire berretze esan dut. Hemen, hartzen dela, hartzen zala, eta batzuk erarendik hartzen dutela, euskarazkoa da euskal literatura. Eta beste guztia da literatura. Eta beste guztia da jatorrizkoa. Eta beste guztia, beste jatorrizkoa. Beste jatorritakoa. Jatorrizkoa hori da espainola. Espainola. Eta, gaina, zona ezagun eta teorian kulturaz oso jantzi batzuk esan gara, nik hau. Baina nez, eta espainolara itzulia izan. Jakina, koloniar batez ari balien batzea izketan, eta ez, nik hori euskaraz ez irakorreko. Beraz, irakorreko jatorrizkoan, ez da, espainolean.
Claro, esanet hori izan da, jende pigunean iritzia. Nik literatura irakurtzen dut, literatura irakurtzen dut, Eta gero aparte, euskera irakurtzen dut, Orduan dira, bi mundu, zanunbait euskera esan literatura, eta beste guztiak espainolez. Bueno, denborak horre egiten dut, dena den oso gustora ari egintzat, zuek ere horrela bizarretelakoan, gauza bat etorri zu gogora, hori entzutean, eta bai, beste gehi ere, ikultzea sortzea dela egia ez. Horretan bat atozte, esan duzen den jatorrizko testu nolat, eta horrela, eta horkitzen dituzun gabeziak gauzituta, sorte behar dute, Sortzea da, eta barkatu nien itzultzari estan bakarren egin. Zuretzak handuetan gaina egiten bezala galdera, no? Ikusten sortzea da, Muga batzukin. bueno, baluka hor, muga batzu ditu, zute egin dezakezu, oso itzulpen iduragarria, baina itzulpen txarra izatea ere gertu daiteke. Alegia, zuk zuretik gehiegi erantzuen diozunean. Nahi dut, zuk itzultzen baldin madezu, ez dakit, bote pronto metortzen dizkidan izenak botatu ditut, ez nuen nintzeak. Baina, bueno, nuen izagun txet eta albino, eta ez dakit, justenak, nahan ezagun, Eta danak, zure tamizetik pasatzen baldin madezu, zure baetik pasatzen baldin madezu, berdin, ez zara itzultzen, ondo itzultzen ari. Bilatu behar duzu, hor dago sortze lana. Sortze lana nolabait, zuk itzultzaileak, maileguan uzten bidelako bere hizkuntza, benetako, edo aurretik zegoen sortzaileari. Eta saiatu behar du, nolabait, egokitzen hartara. Haiek eta ondoen noski, eta berak daukan zenaren arabera. Hori niri ikaragarritzaile egitetai. Daude, itzultzaileak hemen daude adibide batzuk, hori ondo egiten dutena. Bueno, ez dakit biderdira ino iritsi garen, zurazki bidu honek guk trazuazu duguna asko luzeagoa da, eta luzeagoa olako emankizun baten barnean egin daitekera baina erdira iritsi garelakoan kantu bat zarriko dugu, eta hemen hautatu duen kantua, maitia nintzira, dulce konzesena hotxean, Kepa Junkeraren Bilbo 00 horas, horrela audizena diskoak, eta hortatik entzunen dugu, eta erratera. Hora, dulce, benetan gozoa Kepa Junkeraren disko aipagarri horretan, eta hemen kontu kontari ari ginen, ari ziren gure zorazkideak, eta bide hautsi dugu hor, eta normalizazioako bidea aipatu ere, alegia, garratu duen bat euskal itzulpen gintza da, ez baten behar modu orokorren nire honek ekarri badut ere, ari dira ematen urratxak nolagaitetan normalizazioako bainundena aldetiko honestena, hori izan dezakegu orduan, bainundena aldetiko da, onartzen dela euskal itzulpenak zateko nagarruan gain daudela egoian egiago. Baina hori izan da eta zertere esateko ez gero esan nunda neukan burua betiko top ikustegiak susmagaritzak jotzen direla, hori egin oso presente dago, nola bizi duzue hori, topiko hori. Beti ere, halako lan bat egiten denean, zerbeiti edo jatorrizko horri eta izia egin zaion hori. Bai, eta egia da neurri batzen, dela ipatu dugu. Eta lanbideak igualden argiru esan gabe gelditu da. Eta koroka ipatu dena. Irakurle batek, lan itzuli bat hartzen duenean, eta ahazten duenean itzulpena dena, hor dago, benetako itzulpen lan ona, baina hori da miseriare, lanbidea dena, itzultzaileun ez dela igarri behar. Eta nola ditu behar, lehen Ignacio bere aipatu du, hain zuzen ere, egile bat itzultzen badu, eta itzultzailearen arrastoa edo firma ez badago,
eta gero beste hile bat, eta hor ere igartzen ez bada, hau da, zukan ez, hau alako ditulea da. Hor, kontrakoa gertatzen dena da, ezaterik ez dagoenean, hau nok itzulea. Ez? Hau da, ondo lan egiten dela itzultzailea, ezari ontazatzen da. Eta horize gertatu izan zaigu denei, kultura guztiak hartu izan ditugu itzulita. Eta hori ukatzen duena, badia batzunik izan ditut unibertsitatean irakasle arro batzuk, esatuko, niri jatorrizkoan irakurtzen ditut. Bagenekien Rusiera, Alemanieraz eta beste gauzatzuk ezagizkiela, txarran-txarranean ere lan batzuk herri arabeetatik eta etorri zaizkigunak, eta gure tradizio guztia, Biblia bera, itzulpen bidez ezagutu izan da, eta kultura guztiak aurrera egin dute itzulpenari esker. Baina, sarritan, hau da, deigarri ez danean liburua, orduan itzulpen ona izaten da tartean. Bestela gertatzen da, eta hor traduktore edo, beste hor topikoa da neurri baten, baina egia, eta gero bada beste bat, eta lehen genezu ere aipatu du, izenik eta jarri gabe, eta bat beste batzuk, infidel ederrak edo ditutakoak, egile batzuk edertu nahi izan dute tekstua, eta gazte gertatzen da, itzultzen hasi eta hobetu nahi horrekin, norberaren estiloa edo ezarri nahi izatea. Eta hala gertatu izan da, eta oso ezagun zan poeta, idazleetan Borgesek, Walt Whitmanen poemak, eman zituen, bere bertzioa. Gero badago itzultzaile batek egindako bertzioa. Borgesena oso poetikoa da, baina eta Walt Whitman, eta Borges. Eta gero bada, beste itzultzaile batek egina, eta hor, Walt Whitmanen oihartzuna edo, zetzen da, ingelese bat dutuzeta, bestea baina. Formen aldetik zergazki Borgesena ederragoa, baina beste gauza dela. Ez da itzulpena, ederra izan arra. Itzulpena, bertsioa, interpretazioa, zein terminorik lehenezten duzu. Zagizan dut, generoen arabera, esan daiteke itzulpena, esan daiteke bertsioa, interpretazioa, generoen arabera. Hor badago, literatura ez diren beste testuek, beste partaedearik edo beste baliorik aldute. Gertatzen dena da, gauza asko, itzulpena da, baina gauza asko interpretatu behar dira askotan. Eta bakarrik sintagmak eta aldatzea, hizkuntzaz aldatzea, aldatzen da gizartea, aldatzen da denbora, eta guk gaztelaniaz irakurtzen baldin badugu Kijotea guri guk galdu egiten ditugu gauzak. Irakurketa horretan idazleak idatzi zuenetik. Orduan, interpretatu egin behar ditugu, eta hori esperazioa lan bat dago, zuke buruan egiten duzuna, eta gauzazu galtzen dira, eta zuke bibliak berak, traditoreren bildumaiak handienetako bat bidea da. Eta anekdota pila bat horren inguruan, eta gamelua eta horratzaren arteko historiari, eten gamelua. Zera bat da, ontziak, itosontziak eta lortzeko soka lobi hori, ez? Pentsatu dute, espejeziak egin diran gameluaren kontua. Hori interpretatu ere egin behar dira. Zuk itzultzen baldin badezu, kontatzen dut, mila eta bat gau gehiago, gure gandik oso urruti dagoen zibilizazio baten lan bat, gauza asko interpretatzen dut, eta gainera ez dikizu jasoko dana. Baina, halako horretza baten bilatzen lan bat da itzulpena. Gauzak ez itezik, baina, orduko gizarteak jasoko zuena, oraingo gizarte honek, hemen, jaso dezakeena, biak zera jartzea. Halako itzulpena ez zaila sarri, nire batean, berritu egiten dira, eta bai, nire gaur ipatu duzun gero, etorri gogora, Patxi Bizarretak, izkintik indula, azkendozioa. Horrek zira bidazten du, beharra da merkatura eramateko behar ba aurreko bizioak agortu direlako, edo euskarak bide egiten duen
neurrian edo alean eskatzen du egoerak ere berzio berri bat. Bueno, hizkuntza guztiak, hor jatorrizka hor gelditzen da beti, hola, jatorrizka bezala, mila eta bat, eta hizkuntza guztiak baldatu egiten dira, eta orduan nola baitere garai bakoitzak bere itzulpen askatzen du, eta orduan eman dizagun gurasoren ekin gauden den aldamenean. Gaztelania bera aldatzen baldin bada, eta bain dela 30 urteko, 40 urteko liburua zaharra egiten da zaigu. Euskara ez hori askotuzia bat ezan da, euskara ez hori askotuz gure goera bereziagatik baskotuz bizkorra goda, eta orduan liburua da bai, behar ez badala, pixkat, eta zerritzea, gauza bera bat ez egitea. Mila bat gauen historia, bizarretak antzezetik egin du itzulpena, okerrezpa nago Antoan Galanen itzulpena edo zan ura, berak alako antologia bat egin zuen, okerrezpa nago sortziaren mendean, edo meretziaren mendean, arek egindakotik itzuli du, baina badaude itzulpenak arabetik egindakoak. Hortarako zaitza behar duzu, eta alaketak oso nabarmenak dira, mundu bat da, hori, 1001 gauan espezializatutako jendea badago. Hortaz anekdota bat, patizu txapeta hori egiten ari zela, azun izan ni patizu txapetaren azakin gabe, zindat itzultzen, eta nina izortan bat espezializata, eskerrez, baina, guztu zen, eta zerbait egitaratik eta hola aldezagatik, itzurko bat, zindat marinera, eta hartu nuen, egileza izan da, baina, inglesetik, baina, baita ere holako hori baitera, nezizun eta gorlatzen, baina espezialista bat, eta arte gineko bildoma, botzen. Bi zamatua daude, bat egaran, eta bestea. Ni botonera eta bukatu ni, zindatura, eta hor jakiten dut, patizu bizarretak eta gara hartula, eta zindatean zegoela, eta bukatu da zula, eta zona, nonkorretorez, souvenir. Baina bere egin konparatu, banekin bilturri guztiz diferentu ziala, eta igual ez ziren. Nire esperantzatxoa gatu zitzaidan, teorian bintzat, eta investigazioa dauden, eta indesberdinak, eta abar, eta nire zuten da, igual guztiz diferentzia izango dira. Zinbat bat eta zinbat di, eta, ez da problema izango, biak ateratzu edo ateratzea, edo, dituko dio nire berari, eta komentatuko diot, eta oso desberdina hori madura, igual biak eta beste, esan tot iguala. Eta, etxera, ala, ez tine ez ere izango, eta hortze ganen dago horreta ez egin den. Pasaizkoa, baikuriko. Eraberetatik izkerara, hortak ari gara, dion bat, bestela, izkeratik erberatara, nola gaur goera edo, Zuziu Carlos, dizu duzu, zelan dagoen, kontua da, ze interes sortzen da euskaraz egiten diren gauzen gainean, eta nire, gure Euskal Herrian egoera berezia du politika aldetik eta zegartatzen da Euskal Herritik etortzen den gauza batzuek sortzen duten ere zegartatzen nahi den euskararekin bakarrik, gallegoarekin eta katalanekin. Gallegoak nik uste Galizian askoz ere gora txarragoan daudela, askoz ere, eta pentsatzen dute hasi direla ikartzenetan, hile edo biziko egoeran dielako argitaletxe batzu ere bai, eta hango itzultzailea zer esan dire. Kontua da, hor tartean badiela literario edo ez diren eragile batzuk galerazten dutenak eta gero ikuspegi politiko esango nukenik ere bai. Hau da, beste herrietan, Espainian, bertan, euskara sentitzen ez duten bitartean, beren hizkuntza, beren altxorra ere badana, hemen egiten den hortak, zaririk edo lortzen ez badute, inori ez zaio buruatzen, zertan ediko dira horko menditar horiek. Eta pentsatu behar dugu bestalde, azkenean merkatuak txikia dela, euskararen oso txikia dela,
gaztelaniera askoz ere zabalagoa, baina gaztelaniera pasatzen garenean eta beste hizkuntzetara gatzago izan daiteke, baina gaztelaniera euskal idazle bat Espainiara doanean edo gaztelaniazko merkatura doanean lehian zartzen batean herritik jo behar du urbe handi batera, hiri handi batera. Eta hor lehian ez daude bakarrik gallegoak, katalanak, espainolak, Hego Amerikarrak ere badira, eta ez dindaztu horien piztu ere. Da gero, politika ez da ikusten esateago ondare kulturala, penintsulako hizkuntza guztiek sortzen dituzten hizkuntzak elkarri pasatzen hori. Hor dirua inbertitu beharra dago. Pentsatu behar dugu, txarto pagauta badago ere, batzutan gertatzen da, Euskal Herrian argitaletze batzuei esker, jaurlaritzari esker eta izieri esker ez da hain txarto pagauta egoten normalean, baina beste lan itzultzaileak lan izugarri egin dira esaten du, esker gabekoa askotan, eta baina oso txarto pagatua. Baina guztiarekin ere zergatik ez dute argitaletxe batzuk itzultzen gehiago argitaratzen, eta horre balio du bai gurerako eta bai kanporako, zergatik ez da euskal literatura gehiago plazaratzen kanpoan. Bai zuztelari pagatu da zailako, eta horrek kosto handia daka oso txarto pagatzen bada ere. Eta eragile politikoak ere badira, Badago beste faktori bat, onartua dago eta ez dut lehen esan dizu, arte dago itzulpena euskal sorkuntzazko lan bat bezin ondo irakur daiteken eta onartu dago itzez eta onartu dago ahoz, ez da? Baina ez da onartua gero salmentaren zera populari zagusten salmentari dauzten. Alegia, orain ditan ere gure konsumizariak hori ez du bat endatu. Ikusten ganez, zeratan, eta itzulpenak ez dira berdintzatzen. Badira, zabuespenak. Gurean bezerako, badaukagu liburu bat, oso ono saldu dana, eozin euskaino dela, baina hobeto. Zago, kuaderno handia, agotako izaten kuaderno handia, guztorrikatu dena, eta oso saldu da. Badira, adibide dago, eta aipatu daitezke, baina oroa, hori da kontua. Hori da arazoa, euskal itzultzenen arazoa, hori ezin da zeiz. Eragina beti ere, beretatik ezkera da. Zaten esperientzia eta iniziazioa zaren aldetik emagun bauze, idazle izan dira bat, Angelio Txungi eta, liburu beharrak idatzi dira eta gaztelaniera ere itzuliak izan direnak eta ez dakit ere beste izkuntzaren bat ere itzuliak izan ere, baina, denagun gaztelaniera itzuli hori atera da, edo zuen handia egin eta gero argitaratu dira, hori orain beste zera batean dago horretarako, baina lehenengoa edatu zuenean etxo peki zalten eta nolien jarri zantzan. Lana itzultzeko, zabaltzeko. Bai, eta iratzen ni, eta bestari, eta gero da topatzea, liburuen alde egingo duen errituetu batekin, eta gura eta hau, tenen gauden argitaretzea gaude, eta nolabait ezautzen dugu elkar, eta fiatritza batekin edo bestearekin, baina, eta, zenean beste zera bada, hala ere, nik izango nuke, eta izarra da, eta nerekin anutzen, baina nik izango nuke hori berez etorriko dela. Etorriko dela, egin behar da legin anoski, baina etorriko lehen gauza da. Baina horretarako, etorriko dan horretarako, bazterian maila jarri behar dira. Eta publizidadea komunikazioan egin behar da. Ezan nahi dut, atezatzen behar da. Eta horretarako, nik betxizatzen dudan adibidea da, eta jaurlaritzarekin sartzeko bat asmorik ez dut orain ondotaz, gaina uste du gaina ezin gauzak egiten ari dela. Ondo egiten ari dela. Asko gintzat, bide honetan, baina ez dakit, norabait doanean
ez dakit, euskal enpresariekin, edo zera, linea eramaten duten bezala, edo nire ez dakit, harrikarrutzariak eramaten dituzten bezala, txerakeria izan daiteke. Euskal produktuak ere baditela literatura ere. Nik dut hau beste liburu bat gogoan, eta liburu bera Euskal Herritik aratago eman gabe, egin potentzialitate handia baita, ez dago durarik, gaztelanian, izan pulso handia baita, barne, baina behin jatorrizko liburua balin badugu, agian ez daukagu horren beharrik. Baina, bost idazle, hasi etxeberriakin berbezan. Oker esan ez buruz egin ez, horrelatzen izen burua, liburuak eta zuetan eta edatutakoa, eta iztera ez lehenik argitaratua, eta gero gaztelan dira itzulia, baina nun bait, eta buruz egin ez, berretatzen dut, etxeberria begari, uste dut, entzune beharko niola, liburuak ez dela sortu alako, sakarpenik, hori izan da. Erdera, eta nik uste dut jatorrizko liburuak, eta irakurle handara bat, bilduko zuela eta bildu duelakoan zago, baina, gero, jendarintzako muga den hori, euskara ez ezagutze hori, berehala, gainitu zen, itzulpenaren bidez. Horre, euskaratik errera bidean baitan ez zaila, Bai, hori ala da, eta, horre asko nazten dira, guk pentsatzen genuen izan zuela arrakasta handiagoa ez hemendik kanpo, eta hemen bertan, alegia hemengo erraldunen artean, izan. Hemendik kanpo, Karrosek ere izan du, ezta, gaudela literarioak ez diren bat kontua, alegia, ni Madrilen bizikoan pentsatzen dut, jakin nahiko nukela, euskaldun hauek ze arrai esaten duten. Kuriosidade hori, jakin minari, ez dagoela, edo ez zaiela heldu behintzat, behi hori, ez? Zagit horretarako, dauden trabak gaindigarriak ote diren, agian, badago beste arazo bat horre ere, gure argitaletxeak, hemengo argitaletxeak, dauzkaten baliabidea dauzkaten hemendik kanpora. Eta gaur egun banatzari on bat ezagin dago zen hemendik kanpora, ez zera existitzen. Zera leku espezializatu batzuetan, bestela zaila da, iriztia. Uste dut hemen teknikari arekin ari nahiz, edo bai, teknikari modua jarriz egun lagunarekin, eta lau edo 5 minuto baino zitugula, eta berarekin bukatuko dugun gure gaurko zaila, bukatu aldera, eta hori behar, dituzu itzultzaileak profesionalki, ja oroan ari dira, ez? Literaturak itzulpena aipatu dugu, edo ekarri dugunik gai gizara, baina itzulpena literaturatik garata ere badago, eta gaur egun, literaturek barkatu itzultzaile multzo bat bada bizi da, baina zurazki ez literatur itzulpenetatik, bestelakotik baizik, nola dago egoera. Eta koro bera dugu horrean abide bat, hau da literaturatik bakarrik ez da bizi, eta igual bere buru osasunerako ere gata, baina kontua da eta labur aritzearen orain dela gutxi, eta zeritu zer dauka lehen aipatu dugun jaurlaritzak zer saltzen duen kanpora, orain dela gutxi Eusko Jaurlaritza kulturan euskal plana prestatzen hasi da. Itzultzailean zartean harriturik geratu ginen, ikusten honen itzultzen gintza etxela inundik indera gertzen duen, aipu moduan arran honbait, eta gezurra egitu zitzaigun, elegidun edo hiru eledun dan herri baten itzultzen gintza aztu izanaz. Kontuan izan da, azten buruan ari garela ia industria dan lanbide baten gainean. Hau da, lehen literatura baino dugu gana ipatu, baina ikusentzunezko akordia. Eta gaur egun Euskal Herrian softwarea ere euskaratu egiten da, testu liburuak eta hori bada ere potentzialitate handi bat. Badia beste alor asko eta asko euskaraz ere gauzatzen ari direnak.
eta beren txikian edo beren handian diruak eta diru mordoak eragiten dituztenak. Eta gero erakundeek eurek, eta ez dira ja administrazio, beren testu administratibo zen, difusiorako lan handia egiten dut, ikusi besterik eta esaterako koldo mitzelena kulturgunea, zenolako lanak plazaratzen zen artearen gainean, musikaren gainean, eta hori izulpena da, erdi literario ere badana, atzetik industria oso badaukana, eta esan dut, elebidun bihurtzen ari da narren herria, gero horrek ez dauka merezi duen isla. Karron oso profesional honak egoten dira, sarri askotan, baina gero ordan mailak egia horren parekoak, eta gero estatusa lanbidearena nire izuzat Euskal Herrian oso beti jota dagoela. Orain, toki batzuetan burua jasotzen ari da, baina irakaskuntzan ospetxarra administrazioan ere bai, naiz eta euskarazko testuak administrazioa asko zerebeak izan, gaztelania euskara baino, hori nire dudari gabe. Euskaratutako ikasmaterialak normalean hobeak izaten dira, neurri baten eta lehen korok aipatu du ere bai, jatorri sortutako beste batzu baino, eta gero, ia konturatu gabe, ETV-en produkzioaren eure botatzen duten materialen eguneko handi bat itzulia da. Eta hori itzultzaile, garailetan jendea harritu egiten zen beltzak, edo indiak euskaraz entzuten eta ikusten zituenean, gaur egun normala da, inorez garritzen, eta horien atzean ere itzultzailea badira. Industria oso bat da, itzultzailaren inguruan, baina ez da gero ikusten alderdi estrategikotik. Nik uste dut horiek inbokatu beharraen gaudela, ez dira beste baterako ere uste dut izkide izan dituzela, bidean biden, eta hartu dugun gaiarekin jarritzeko, bestelak horik eta denborik ez daukagunez, emintxe beharko zaituzte agurtu, ezkerra emanez, eta egian bide horretan ere beste baten ikusiko garen esperantzan. Ondo, beste bat arte.